etortzen gea, honea etortzen gea, da dantzariekin bi kanta egiten ditugu, gero kantariarekin ere, beste kanta bare bat egiten dugu, oain ja jungo gea zer gauzitik Korreo kalera, eta hemendikan ordu biti orduta hola, maituko dugu, jotzen, egongo gea jotzen, egungarriar kantak, Tolosako kantak eta denetatik. Elkartu gea, musika eskolako, talde, osoka taldea, flautak, perkusioko batzuk ere datoz, gero akordeolarik noski, gero dantzariak eta, koro bat, oain sortu zala, oain dela 3. urteak aurten izango da. Jaiotzez, Hungarian jaio ginen, baina, Tolosa etorri ginen eta hemen gelitu eta hemen, bai. Kaldereroak, orain dela urte askoan etorritakoak dira Tolosara, eta, pixkat, inauteri hasiera emateko etorri ziren urte batean, eta asmo horrekin egiten dugu, eta, pixkat, inauteri kutsu hori eta gogo hori indartzeko Tolosarrei. Dauzkagu, nago erregina eta bi damak daude, eta gero aparte daukagu gure asmatzailea, edo adibinadora deitzen den hori, eta bolarekin dijoa pixkat asmatzen zer gertatuko dan, eta nik ere nire diskursoan ere esan dut, aurten ere alkatetzara eta aurkeztuko garela, eta beak jungo dela esaten ze gauza gertatu daitezken gertatu baino lehenago. Orduan, esan digunez, inauteri oso onak edukiko ditugu aurten, eguraldi bikaina eta denak oso ondo pasako. Konpartxan, ikusten gaituzuenak normalen izango gea 6 o 7 hola ikusten dianak, baina gero ingurun eta lanean eta prestatzen eta pila bat, azkenean koro bat daukagu ebai, gurekin ateratzen dianak, dauzkagu dantzariak, eta hori azkenen jende pila bada, eta azkenen denon artean eramaten da. Azkenean guri ikusten zaigu horre eseritagoaz zelako, baina guk azkenen horre eseritagoaz kaso egiten, eta beste guztiak, musiko guztiak ere lan handia egiten dute. Solana kaletik angoaz barrena, eta Korreo kalen ebai ibiliko gea, kale nagusin ebai iloko gea, eta orain ja, nahi tokatzen zaiten aia lasai eserita jutea, eta eramaten diaten lekua. Kaso pixkatin, eta listo.